Hasengo. Egun on guztioi, osoko bilkurari hasiera emango diogu, eseri bakoitza zuen eserlekuetan. Gai zerrendari ekin baino lehenago gogoratu egingo dizuet Natalia Rojo legebiltzarkideak botoa delegatuta duela. Gai zerrendako lehenengo puntua. EH Bildu legebiltzar taldeak egindako legezbesteko proposamena Osakidetzako aldi baterako kontratazio zerrenden gardentasuna eta funtzionamendu duina bermatzeari buruz eztabaida eta behin betiko ebazpena. Proposamen egin duen taldearen txanda EH Bildu, zure txanda da, ekimena aurkezteko taldezteko. Ubera anderea, zurea da hitza. Legebiltzarburu anderea, lehendakari jauna, sailburuak, legebiltzarkideok, egunon guztioi. Gure taldeak legegintzaldi hasieran esan zuen, gure kezka nagusietakoa zela Osakidetzaren antolakuntza eredua hobetzea. Hobetzea bai langileentzat eta bai herritarrontzat. Kalitatezko osasun sistema publikoa nahi dugulako. Gardena eta eraginkorra. Bai barrura begira eta bai kanpora begira. Alegia bai egunerokoan, beroren funtzionamenduan eragina duten langileen esparruan, egituran, eta bai kanpora begira, herritarroi begirare informazio zuzena, argia eta eskuragarria izan dezagun guztiok. Horrela, osasun babesa, arreta, zaintza, publikoa, unibertsala, doakoa eta kalitatezkoa bermatzeko. Zeren, eta egia esan, horretan bat etor gaitezke gobernuarekin, asko dagoela hobetzeko, urratz asko daudela emateko Osakidetzaren hobekuntzan. Eta zenbat eta gehiago ezagutu Osakidetza, iruditzen zaigu gero eta ente egitura konplexuagoa dela, opakoagoa dela eta benetan egitura konplexu eta opako baten aurrean gaudela. Ez dakiguna da egitura hori nahita edo nahigabe bilatutako ondorio bat den, baina errealitatea da laburbilduz ondo antolatutako desorganizazio baten aurrean gaudela. Eta gainera, momentu honetan, bere egitura, bere zutabe nagusietako bat, langileriarena deseustatzen ari dena. Ikustea besterik ez, zein den bereziki behin-behineko langileen egoera. Ordezkapenak ez dira betetzen, bakanteak egon daitezken plazak ere ez dira betetzen, adibidez, Basurton, iaz baino 270 langile gutxiago daude. Eta hainbat kirurgia atzeratu dira pertsonal gabeziagatik. Guzti hori, larriagotuz, 35 orduak, bertan behera uzten dituen, eta bereziki Osakidetzako langileei eragiten dien martxoak bosteko 173/2013 dekretuarekin. Ondorioz, lan zama handiagoak, baldintza kaskarragoak eta osasun arretaren kalitatea zartatzen. Eta ez soilik behin-behineko langilei eragiten die, baita ere langile finkoei, zalantzarik gabe. Baina hori bai, guzti hau urteetan zehar eraikitzen joan den egitura opako konplexu horrek mozorrotzen du. Eta benetan oso zaila da jakitea zer gertatzen ari den egitura horren barruan. Oso zaila baita informazio gardena, argia, izatea eta eskuratzea. Oso zaila da egituraren barruan bai langileak eta bai herritarrok murkitzea. Argi izanez, momentu bakoitzean herritar eta zein langileek zeintzu diren beraien eskubide eta betebeharrak. Eta gaurkoan hizpide dugun gaiak proposamenarekin bilatzen ditugun helburuak oso zehatzak dira. Bilatzen duguna da, Osakidetzako egituran eguneroko funtzionamenduko gatebegietako bat, hau da, zerrenden kudeaketa eta zerrenden funtzionamendua erabateko gardentasuna bilatzen dugu, simplifikazioa bilatzen dugu eta eskuragarritasuna bilatzen dugu. Pertsona guztiei, baita behin-behineko langileei, dagokien duintasuna eta errespetua bilatzen dugu.
Gure ustez, ardura politikoak horrela eskatzen duelako, funtzio publikoak horrela eskatzen duelako, eta administrazio publikoaren erantzukizuna delako, azkenean, gardentasuna, informazioa, dena argi eta garbi izatea, eskuragarri izatea, funtzionamendu egoki bat ahalbidetu ahal izateko. Eta azkenean, eguneroko kudeaketan, gardentasun osoz jokatzeko. Azkenean, administrazioko beste esparru batzuetan ere, egiten den bezala, eta adibidez zerrenden kasuan administrazioko beste esparru batzuetan jokatzen den bezala, esateko hezkuntzan, gaztediako zerrendetan, internetez agertzen dira, argi eta garbi, bakoitzak, pertsona bakoitzak, langile bakoitzak eskuragarri ditu zerrendak, momentu oro jakin dezake bera zein egoeratan dagoen, bera aurretik zeintzuk dauden, bera atzetik, perfilak, egoerak, eta Osakidetzan ez dago horrelakorik jakiterik. Orduan, ez dugu ulertzen, uler genezake Osakidetzaren egitura konplexuagoa dela, baina iruditzen zaigu gauzak sinplifikatu daitezkela eta osasun saileko kontrol publikotik zerrenden kudeaketa ere, zerrenden irizpideak eta egunerokotasuneko antolaketa hobetu daitekela. Eta iruditzen zaigu administrazio publikoan ezinbesteko jokabide bat eta funtzionamendu eredu bat dela. Eta ikusten duguna da ez dagoela argudiorik horren kontrakorik justifikatu dezakenik. Momentu honetan, 2011ko maiatzaren 9 Osakidetzako kontseiluak onartutako akordio bat daukagu. Akordio horrek kudeatzen ditu behin-behineko Barkatu, Ubera Anderea, mesedez, isilago, asko entzuten data. Benetan, Osakidetza oso interesgarria da eta iruditzen zait, hemen zaudeten guztiontzat arduraz jarraitzeko kontu bat litzatekela ikusita momentu honetan, zein dan Osakidetzaren egoera, bai barruan begira, bai kanpora begira, eta osasunak arduratzen bazaigu, eztabaida interesgarria izan daiteke. Orduan, esaten ari nintzena, badaukagu akordio bat, Osakidetzako administrazio kontseiluak hartu zuena 2011ko maiatzaren 9, eta akordio horren bidez kudeatzen dira behin-behineko zerrenden irizpideak eta kudeaketa eredua. Esan behar dugu akordio horretan, hasteko nahiko deigarria egiten zaigula, bertan boletina irakurri eskero bertan agertzen da akordio hasieran, inolako adostasunik gabe eginiko akordio bat dela, eta bertan Osakidetzak ez zuela ordezkari sindikalekin akordiorik lortu. Beraz, hasiera kaskarra gaur egun indarrean daukagun erabakiarena. Deigarria egin zaigu ere, bertan, akordio horren 15. atalean, izendapenen berri emateko prozedura jasoa dagoela, zerbitzu erakundeko arduradunek bete beharrekoa langileen ordezkariekin. Baina gero, ikusten dugu ez dena betetzen, eta hor daukagu ere informazioa ez emateagatik, Osakidetzak epaitegietan bukatzea hor badago, sententzia bat eta rekurso bat, guztiok segurazki ezagutuko duzuena. Egia esan, luze eman genezake 2011ko maiatza 9ko akordioa aztertzen eta berorren aplikazioa, baina gaurkoan nahiago izan dugu etorkizunera begiratzea, nahiago dugu legegintzaldi hasiera honetan, naiz eta egia esan, gero eta egoera kaskarragoa eta kezkagarriagoa izan murrizketak bitarteko, nahiago izan dugu ekarpenak egitea, eragitea eta proposamenak mahai gainean jartzea. Osakidetzako antolaketa ereduan hobetzeko asmoarekin. Antolaketa eredu gardena izateko, sinpleago bat sortzeko eta azkenean eraginkortasunean hobetzeko. Behin-behineko langilea izan, edozein delarik kategoria, araubide, jarraibide eta akordio argiak sustatu eta garatu ahal izateko. Horregaitik, laburbilduz proposatzen duguna, eta alderdi sozialistarekin adostu dugu eta gaur bozkan jarriko duguna, ondorengoa da. Alde batetik, eskatzen duguna da, alde baterako kontratazio zerrendak berriro antolatzea, erabateko gardentasuna eta funtzionamendu duin eta kalitatezkoa bermatzeko. Eskatzen dugu ere,
3 hilabetetako epean, legebiltzarrean aurkeztea aldi batetarako kontratazio zerrenden berrantolaketa, Osakidetzako mahai sektorialean langileen ordezkariekin adostu ostean. Eta hor, mahai gainean irizpide batzuk iradokitzen dizkiogu gobernuari, mahai sektorial horretan planteatzeko. Planteatzen diogu, kontratazioari dagokionez, informazio publikoa eta eskuragarria izateko irizpideak. Planteatzen diogu, lan poltsen zerrendak publikoak izateko irizpideak. Horren bidez, bakoitzaren profila, kokapena eta lan egoera zehaztuak agertuko diren informazio sistemak bermatzea, internetez, telefonoz, sistema desberdinak. Baita zerbitzu erakundeenak ere. Proposatzen dugu lanpostuetan sartzeko irizpideak, lan poltsetan sartzeko eta egoteko irizpideak, eta kontratazio zerrendak eguneratzeko irizpideak. Proposamenean, zehazten dugu eta eskatzen dugu ere, 3 hilabeteko epean, Legebiltzarrean Osakidetzarako enplegu plan berria aurkezteko. Iruditzen zaigu beharrezkoa dela enplegu plan berri bat, azkenean Osakidetzak behar duen egonkortasun hori bermatu ahal izateko. Eta bukatzeko, gure babesa eta elkartasuna adierazi nahi izan diegu Osakidetzako langile guztiei, eta bereziki hain egoera zailean aurkitzen diren behin-behineko langileei. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ubera anderea. Zuzenketak aurkeztu dituen txandan, Euskal Sozialisten